Catalina eta Rosa Pastora da, lau aizela da, aizegoa, denoi eskerrik asko! Botxitxa, Kaixo berria zale, Baionan gabiltza gaur, Orantxe korrika pasa berri da Baionan, orain gine kostaldean jarraitzen du, Miarritze, Donione, Loitzune, Lapurdi kostaldea pasako du. Goizean, Nafarroa berean izan gara, Nafarroatik Nafarroa berera pasada, gaur goizaldean, hotza izan dute, elurizpi batzuk ere bai, guardi direko atertu du, eta arratsaldean giro ona izan dugu, Baion alde honetan, jende asko ikusi dugu, ordezkari politiko asko, kolore politiko guztietakoak, Euskal Gintzako ordezkariak ere ikusi ditugu, Euskal Elkargo berrikoak ere bai, Garapen Kontseilukoak ere bai, adostasun argazkiak beraz Baionan ere. Orain ikusten duzu, Baiona txipian giroa badela, korrika pasa ondoren, gaur gauean, Zubero aldera hartuko du korrikak, bihar goizeko 10etan han izango da, Zubero hiriburuan, Maulen hain zuzen ere, eta Zubero pasa ondoren, atzera bueltan, Nafarroara bueltatuko da, arratsaldeko 7etan, Elizondon espero dute, handik Gipuzkoako bidea hartzeko. Bihar ere izango dugu, elkarren berri, ondo izan.